Hane albizu askoitizekin loture desente dute urte askuen ezautzea gainea. Santelmo Museoan jardun du lanean baita ere. Ikerfolkekoa da. Ikerfolkekokin askoitiak harreman handia izan du. Bere zuzendaria eta sortzailea Urbeltzek. Adibidez Urbeltzek askoitiko oin ikusteun aurrezko, andramaizetako aurrezkue eta amengo rito andramaizetakuk beha launduzun berriz ere berea ekartzen, Juan Antonio izentzan. Bandera onbertzula plazan, ez dakizer da bar. Hane askoitin abarketakin txoraute zen. Eta beha da diseinua eta Euskal Herriko soinoko erropa, Euskaldunen erropak eta bar ikertzailetako eundinetako bat izango dit. Beak esplikatuko lehizke, basarritarren oingo aipatzen dituen erropak eta abar, eta abarketakin behonek Santelmon zati bat irikin zuen eta dago permanente, Santelmoko museoan permanente dago, adibidez, askoitiko plaza berrizien zagoen enpresie gaztantarra nana, abizena artetxetarrak eta gibertetarrak eta erakusketan dauden abarketa hundio iseke hango erakargarri zezien. Nik haneatik ez dago geixo, zateik hainbeste harreman eukideu, ezagutuko zute pertsonaz ere, igual bai, ETV-en ikusita. Ai ama, bai, goen kalen, pasazan, baina anedota berru. Baina bere zientzia lana da ikusgarria. Eta erakusketan ikusi dugu askoiti, oso askoiti. Eta beak kontestualizako hori Euskal Herri zen, hemen ekarri ditu gauze asko, nola izen zen, Euskal Herri zen hori, abarketie eta txapelanare zerbait izango, baina abarketie batiz bat, horren historia gure herrietan. Nik geixo ez, eskerrik asko ezatie, eta poza hundi badala, zure moduko pertsona bat, hemen, askoitian zazpireun urteko, urte hurren honetan, Karta Puebla eman ziubeneko garai horretan, aitziki horrekin, etortzea. Historia hitz egin dugu, gaur etnografia tokatzea, gero larun batean prehistoria San Martinen eta bukatzeko euskeraren egunean. Eta bukatuko du urtarrian, gutxi falta da. Hane, eskerrik asko, askoitide etortzatik eta aurrea. Barratsaldeon, Joan Bak esan duen bezala, urtarrile izango zen, ez da? Igual urbildu, hola? Zemuz? Hobeto? Urtarrile izango zen, hola, eta Joan Baren deia. Aizuan eta 700. urte hurrena dela, eta txapela dela eta abarketak diala eta itzaldin bat emango ez zut, ez dakit, hor, askoitiarrak zeate horri buruz dakizutenak. Nik ikasietena beti hemen ikasiet, beste toki batzutan ebai, baina zertan nua. Ez etorri eta hemen nao, dakitena kontatzeko. Hoi bai, etxea telatutik hasi nun, da esan nion, bira Juanma, jungo naiz, baina ja bururatzen zait izen burua. Eta holaxi izan zen, askoititik, burutik oineta jantzita, ertengo duzu. Esan nion nik, askoitiarrez ez dakit hitz egiten, baina hoi askoitiarrez esan da askoz politxo. Eta horretik jarri diot izenburua hitzaldiai, askoititik
burutik oineta jantzita ertengo duzu, bai? Eta zer esango dizuet, horri buruz. Bueno, zer esan, hemen jarriet, ez da biloz ondo hau, elden saiatu naiz? Ez dakit, ematen nahi naiz, eta ez da aurreatzen, ze beste modu onditeke, hemen teknikoak aurreatzekoa, ez, ja, 10. aldiz. Bueno, hau erakusketan jarrita dagoen grabatu hau, askoitikoa da, eta hemen ikusten ditugu, batzuk, esan dezagun, herri jazkera. Bueno, herri jazkera zer dan definitzea hori luze joko luke, baina, bueno, eta herri jazkera horren izen hori ere ematen zioten horrela jazteetzianak. Hau da, normalean moda jantziak eta eramaten zituztenak. Bueno, zer da herri jazkera, gauza oso zabala. Baina orokorrean, nolabait ere bertan egindako elementu batzuk jazten dituztenak, baina baita ere, modaz pasatakoak, baita ere kanpotik ekarritakoak, ezin diteke horrela definitu hitz bakar batekin zer dan herri jazkera. Baina, bueno, herri jazkeran, hemen askoitin gertatu zanak, izugarrizko eragina izan zuen. Eta hemen daukazute, hain zuzen ere, niri gustatu zait honekin hastea hitzaldia, eta ikusiet erakusketan ere Joan Bak hoxe eramandula, ezta? Eta hemen ikusten ditugu, emakume batzuk buruko zapilakin, eta oraindik abarkakin, ez abarketekin, baina gizonezko gaztea txapela jantzita dago, bai? Eta pixkat, horretaz hitz egingo dizuet, txapelaz ez asko, eta abarketez gehiago. Eta ia pasatzen da, bale? Orduan, txapelak eta abarketak erabiltzen batzian ere, hau da, herri hontako jazkizian, baina 19. mende, 1829tik aurrea esan dezagun, hasi zela gero eta gehiago erabiltzen. Orduan, nolabait ere, herri jazkera horren barrenean, sortu zen bi jazki hauek eramateko moda, bai buruko txapela eta bai abarketak. Ze gertatzen da? Lehen ez ziela erabiltzen. Gu pentsatzen dugu txapela beti erabili dela hemen, baina egia da 19. mende erdira arte ez ziela erabiltzen. Baina ikusiko dugu ere, nolabait ere zegoen arrazoi bat, ezta? 19. mendearen erdialdean hasi zen industria ugaltzen, eta esan dezakegu Gipuzkoan industria hori neurria handi batean textila izan zala. Alde batetik txapelarena daukagu, baita ere abarketena, baina baita ere oihalena eta zehazki kotoiarena, bai? Orduan, ikusten baldin badugu abarketak, txapela artilakin egiten dira, hemen zeonakin, baina abarketak egiten dira. Kanpotik ekarritako jutea, hemen piti esaten dezue, Indiatik eta ekarritakoakin, eta kotoizko gainaldeakin, 19. mendetik aurrea. Eta horren lekuko izango litzateke askoiti. Hor dakagu lehendabiziko abarketa fabrika Artetxena, Jose Francisco Artetxena, 45ean, 1855ean. Eta urrengo urtean batzuk diote 46ean, beste batzuk 47ean, baina handik segitun txapela fabrika, bai? Hurtado de Mendozarena, bai? Bale. Orduan, fabrika horiek sortzeak, egia da txapelarena sortu zala hemen, eta urrengoa izan zala, gero beste zeuden, bazeon beste bat, Bizkaian ere bai, baina Gipuzkoan bazeon beste bat Tolosan, eta beste bat ere Hiruran ere bazeon, baina beranduagokoak dira. Orduan, horiek sortzeak herritarrengan izugarrizko eragina izan zuen, bai? Eta gainera ez bakarrik jazteko moduan, baita ere bere bizitzan. Asko baserria utzi eta lantegietara egin zutelako salto. Edo hobeto esan da utzi ez, baserriaz gain lantegietan ere lan egiten zutelako.
bai. Bale. Abarketak eta txapelak izan ziren ordutik aurrera, hau da, 19. mende erdialdetik aurrera, gure armaiotan faltatu ez ziren jazkiak. Baina ordura arte, esan bezala, ez zian izan. Orduan, eta Azkoiti horren lekuko da. Bale. Esara hau daukagu, ez da? Txapela buruan, ibili munduan, baina agian, esaera zarra baldin bada ere, agian ez da hain zarra. Baina, behintzat, adierazten digu txapelari ematen diogun garrantzia gaur egun. Esan dizuedan bezala, txapela nondik datorren, euskalduna dan benetan, ez dan, eskoziarra dan, nungua dan, hor eztabaida asko daude, baina guri ajola zaiguna da, hemen noiz hasi ginen erruz erabiltzen. Lehendik erabiltzen genuen, guk dakigunez behintzat, Gipuzkoan, Larramendi izan zen gure Gipuzkoako jazkera eta deskribatu zuena, bere koreografia liburuan, 19. mendean, eta ez du txapelik aipatzen. Eta Iturrizak Bizkaikoa ere deskribatu zuen, eta ez du aipatzen. Horrek ez du esan nahi erabiltzen etzienik, baina aipatzen ez baldin badute, etzean izango da etzalako erabiltzen ondorengo gizaldian bezala, ez da? Iparraldean ordea, bai. Iparraldean iparraldean eta Pirineo guztian, bai ordea. Hemen dakazute beste grabatu hau, Durangokoa da, eta 19. mende erdialdekoa da. Eta honek osondo erakusten du hor gertatu zen aldaketa. Ikuste duzue, gizon zaharrak oraindik darama kapela. Kapela desberdinak ziren, bai? Baina kapelak ziren, ez ziren txapelak. Gazteleraz monterak. Eta forma desberdinetakoak ziren. Hor ikuste zute gazteak ordea ja txapela daramala. Hor ikusten da generazio kontu bat bezala egontzala, zaharrak oraindik 19. mendi erdialdera eta beranduago ere badaude argazkiak eta zaharrak monterakin. Eta gazteek ja, horregatik esate dizuet, naizta herri jazkera izan eta igual jazteko modu tradizionalagoa modari ere eusten zioten, moda berri bat izan zen hau. Bale. Eta esaten da, benetan, txapela zabaldu zuena izan zala karlistadetan, izan zala Zumalakarregi, ez da? Lehenago ere izan zian, oin izena etzaitetorriko, izan zian, 18. mende bukaeran izan zian beste gerra batzuetan ere, Euskaldunak ere erabiltzen hasi zian txapela, baina, instituzionalizatu zuena izan zen Zumalakarregi, bai? Zer gertatzen zen txapelakin, txapela, hemen dituzute Santelmoko karlistadeetako bi txapela. Txapela zen, errex egiten zen, txapela artilez egiten zen, galtzerdik bezala, bai? Puntuan. Errex egiten zen, artilea bat zegon, errex egiten zen, eta gero gainera, batek pentsa dezake bai, baina batek horre bazakit ezpata batekin, barrutikan goata sartzen zioten, gero tente eukitzeko, hauet txikiak diralako, baina hemen ikusten zute, haundiagoa ez da, sartzen zuten urritz esango dut, urritz adartxo bat hori tente eukitzeko. Eta gero barrenean ere goata eta baita ere txapak. Orduan, nolabait ere txapela izan zen kaskoa, bai? Eta hemen daukazute 1911ko argazki bat. Ia argazki honekin egin diteke Wally, ez da? Non dago txapela ez daramana? Hemen daukazute eskin hortan hor erdialdea, hor kanotie bat, ez dakit olako zerbait izan ditekena ikusten da. Beste guztiak txapelarekin. Horrek esan nahi duna da, 19. mende erdialdetik aurrea fabrikak sortzen dira, baina ez hori bakarrik. Jendea hasten da txapela erabiltzen, eta legoan galdetzen zian gukakoak. Eta oain
ze ondoren dauka txapelak, gertatzen dana, 60ko hamarkadan, 60ko 50ko hamarkada arte ohitura handia zeola, beti buruan zerbait eramatekoa. Baina hori galdutzanean, horrekin batea ere txapelak ere bera intzun. Baina, esan genezake, 20. mende ia bukaera arte, txapelak, guregan, horregatik ez, txapela buruan ibili munduan. Lehen, esaera bat, ez dizuet esan, Zumalakarregik esatezun, Euskaldun bati, txapela baino lehenago kenduko diozu burua. Hori omentzan berak esatezuen esaera bat, eta azuintzait komentatzea. Txapelak horrela egiten zian. Hau ere Santelmo museokoa da. Baten batek egiten badu, ikusi badu, galtzerdiak egiten, berdin-berdin egiten zen. Hemen daukazute azpialdetik eta gainaldetik. Eta ikusten baldin baduzute, bada puntua, jertxetako puntua. Eta hemen dauzkazute, emakume batzuk, indain. Baina, baten batek galtzerdiak egin baldin baditu, badakigu zenbat denbora ematen da nolako bat egiten, ez? Orduan, horrekin kalkulatu dezakegu zer izan zen Azkoitian sortzea lehendabiziko fabrika Espainiako estatuan izan zen. Eta horrek ekarri zuna, hau da, txapelak eskuz egitetik, fabrika batean egitea, eta gainera, horrelako produzio hemen omen zeudelako, 20 bat makina, horrelako, hemen daude datuak, baina zeuden horrelako 20 bat makina, orduan jutezianak indain, alde harra, ez da, eskuzitea do. Sortu zanean zituen 80 langile. 25 gizonezko eta 65 emakumezko. Hau da, emakumeak lantegietan nagusi, baita umiak ere, baina emakumeak lantegietan nagusi. Nik uste dut datu garrantzitsua dela. Orduan, txapela hauek etzian egiten beste hori bezala oso horik egiten zan, horrelako abaniko bat horrela jarriko bagino bezala, bai? Eta gero jositezan. Orduan, makina honetatik ateatzezan horrela, eta gero josi egin behar izatezan. Hori, orain ikusi nahi baldin badezute, Balmasedan museo, txapela fabrikatik, orain gaur egun museoa egin dute, eta hor oso ondo ikusten da prozesu hori guztia. Txapela egin aurretik egiten zana, zan artilea garbitu, lehortu, matazetan egin, eta gero egiten zan, manta antzeko bat, eta gero hortik ateatzen zan aria, bai? Argazki hau, Balmasedakoa da, orduan horregatik nik uste dut koloretan dagola, nik uste dut hobeto ikustealaz txapela, baina esango ez zute, baina ze handik ez, txapeloiek? Txapela horiek gero prozesu bat pasatzen zuten. Hau da, baten batek zeuru garbigailuan jertxe bat sartu eta XL izatetik XS, ez da? Zer da hori? Hori da, alde batetik ezetasunakin, baina batez ere kolpeakin, fibrak txikitu egiten dira, baina horrekin batera hitz bat, hor dago nire lagun amaren gandik ikasitakoa. Trimindu egiten da, itxi egiten da, eta orduan horrek egiten duna da txapela impermeablea izatea. Eta, bestalde batetik naizta garbitu eta beti koipe pixkatere izaten du artileak, berezkoa, ez da? Eta orduan itxi egiten da, eta orduan egiten da txapela, tamaina, ezautzen dugun tamaina, naizta egon, tamaina desberdinetakoak, bai? Orduan prozesua zan, ehundu, josi txapela osatzeko, txortena jarri, koipeak entzeko garbitu, tintatu, trimindu, lehortu eta forma eman, gero kardatu, bai? Pasatzen zen kardoetatik, horrela, hileatea, gero hile hori, prozesu luze bat, eta azkenean, etiketatu eta forratu, eta hor erakusketan ditugu, etiketak, forruak,
hain ondo gordeta Juan Baren aitonak gordetakoak, ez da? Eta barreta gero, larrua jarri inguruan, bueno, hoi batzuei jartzen zitzaien larrua, ez guztiei, ez da? Zepilatu eta bildu. Bueno, eta nik txapelari buruz ez dut gehiago kontatuko, eta abarketai buruz hitz egingo dizuet hemendik aurrea. Bueno, eta zatik dakat nik abarketarekin olako atxikimendua. Bueno, Niko Medes ezenarro nire birraitona zan, bai? Ezkerreko argazkian daukazute Praxku ezenarro eta Josepa Garitano, bergararrak. Praxku nire birraitonaren aita, oinez joan zan Donostira, bere herritar batekin, eta bilak erabaki zuten oso ondo. Donostiko antigua auzoa oso politia zala, oso ondo zeola, eta famili guztiak herri bertzutelara. Eta hori egin zuten. Hau da, emigrazio tankerako bat, bergaratik, eta, bueno, 5 seme alaba zitun, eta horietatik 3 mutilak. Eta 3 mutilak, jalentik, bergaratik bazekarten, bergaran ere tradizio handia zeon abarketakin. Eta orduan, 3 ofizioa jarri ziren abarketariak, bai? Eta orduan, bat Irunea juntzan, beste bat Irunea edo Errenderira juntzan, Errenderira, beste bat Naparrora, eta nire birraitona Antiguan gehatu zen. Eta, bueno, Eskubikoan daukazute, hori zen nire birraitona, eta amona, horko emakumea, nire amona Juli, beti abarketakin, eta nik aldeten guztitan ere bai. Bueno, hemen daukazue, Antiguoko behak zekan tailerra, denda, eta etxia gainean, eta etxetik jaistezian tailerrea, eta gero zekaten bodega azpian. Eta nik gauza hau edan adakizkit, oraindik suertez, bizidet 92 urteko izeba, aitonakin bizizana, aita gerran hiltzutelako, eta orduan aitonakin bizizan, eta kontatzen dizkit, bueno, detaile pila bat, abarketa, orduan, nire atxikimendua hortik dator. Eta, bueno, horregatikan, eta hasi nintzen interesatzen, Santelmon ere egon nintzanean gauza askoren artean abarketak, eta gero, bueno, zuekin, askoitiarrekin, pila bat ikasi dutela. Horregatik, apuro pixkate mateit, hemen otia, esaten zuek dakizute, nik dakiten gehiena, zuen gandik ikasitakoa da. Bueno, hau edia, Kobatzulo batean Granadan, arkitu zituzten sandaliak diotenak. Pentsazazue, gu hau ikusten nahi geha, eta nik usteet hor ikusitugun abarketa soluak berdin-berdinak diala, ez da? Bueno, kontua da, txankleta moduan jarrita daula, soka, eta listo. Bueno, hau, pentsazuea, nondik, gertatzena, bueno, hori konserbatu indala, hemen Euskal Herrian etzan konserbatuko, hemen dakagun eguraldiakin, eta etzan konserbatuko, baina, bueno, han konserbatu egintzen. Eta hau da teknika, nik usteet hemen oaingo abarketak dakaten teknika berbera hartu, trentza batekin, trentza hori urditu, eta gero josi, eta gero, bueno, hauek ez zioten jartzen hori. Bueno, izenari dagokionez, baitu zute, bat alpargatatik etortzen dena, alprajeta, alpraketa, bueno, eta bar. Bestea, abarketa, hemen erabiltzen zuena, bai? Eta abarketatik, abarketie, eta apretare, bai. Eta gero, espartina, bueno, nik ekarri zuet hemen, hor da ona da espartzua, erdikoa da jute edo pitie, hemen esate zuten bezala, eta hau kalamua, bai? 3 hauek. Orduan, izenak pixkat horiekin dihoa, bestea kalamuzko eta bestea ointzola. Alpargata eta abarketa. Bueno, nire birraitonaren anai baten semia, Jon Ezenarro, abarketaria zan, baina baita ere poeta eta idazlea. Eta orduan, 1917ko Euskal Esnalea aldizkarian, eztabaida bat eukizun anabitarterekin. Alpargata izena, abarketa izena zelata, eta nondik zetorren, eta nondik ez zetorren, eta bar. Eta, bueno, beak zekan alemaniren teoria beak defendatzen zuen, esatezun, alpargata,
albargatetik etorriko zela, eta honen plurala albarga. Beraz, alpargata hitza abarka hitzetik datorrela. Hori da bere teoria, alpargata eta abarka. Anabitarten erantzuna, alpargata abarkatik letorke, albarkatik letorke, zabarkatik, eta abarketa, abarkatik. Alpargata, albarka, eta abarka, abarketa. Bueno, horri bilizian, ez da baidan, ze artikuloat baino gehiago trukatu zuten, eta, bueno, gero dauzkagu, dikzionarietan Kobarrubiasek dioena, Korominasek dioena, eta hor dabiltza alparka, albarka, hor dakaguna da, abarka eta albarka, ez da? Zatik dia albarkako abarkak dian. Bueno, ni filologia ikasi nun, eta orduan badakizute deformazion profesional. Eta osabak esan bazun, nik ere zeo zer esan behar, eta nik esan guizut, nire teoria apala, A ber, gure oinetakoa antzinatik izan da abarka, ez da? Vale. Baina abarka, ez da, abarra, adarra da, ez da? Eta guk honi, hau da, zuntza vegetalari, ze hau edanak egiten dira vegetalakin, ez? Adarrakin egiten dira. Nere ustez, gure lehendabiziko oinetakoa, Granadakoa bezala zan abarka, baina ez larruzkoa, baizik eta abarrez egindakoa. Nere ustez. Bueno, horiek dira nere teoriak. Orduan, abarretik aterako litzateke abarkia, esnetik esnekia bezala, bai? Eta hortik letorke abarka. Gertatzen dana, abarka gero larruzkoa ere bazela. Eta guri gehatu zaigu abarka larruzkoa bezala, baina niri iruditzen zait, azkenean biak gauza bera izan litezkela. Eta horregatik, abarketa zalantzarik gabe abarkatik dator. Beraz, niri galdetzen badiatzute, ze hitz iruditzen zaizu euskeraz deitzeko horri, ez da? Abarketa, alpargata, espartina, niri abarketa, askoiten deitzen diozuen bezala. Nik iruditzen zait, zuzenena, baina, bueno, teoria oso diskutiblea da, Espartina zalantzarik gabe espartzuz egindakoa, eta horregatik deitzen zaio espartina. Bale, oinetako honen ezaugarriak dira alde batetik zola, eta zola egiten da, kalamuakin, jutea edo pitiekin, edo espartzuakin, eta 20. hamarkadatik aurrea kautxuakin, bai? Kautxua ere erabiltzen zen. Eta gainaldea egiten da kotoiez ala lioz. Bueno, guk zer geneukan hemen hasi baino lehen industrializazioa eta Indiatik ekarri baino lehen kotoiak eta pitiek eta bar. Guk hemen genuen kalamua, hau da kalamua hemen egiten zen. Eta lioa ere bai. Orduan, pentsaliteke gure garai bateko abarketak ziala kalamuzkoak eta liozkoak, gainaldea liozkoak. Eta gero, fabrikazioa hasi zanean eta kartzen hasi zanean kanpotik aldatuko ziala materialak, baina ez forma. Forma oso primitiboa dalako, ez da? Bale, hemen dakazu ez zola, eta ikusten zu hemen kautxozko bat. Bale, eta 50. hamarkadatik aurrea hasi zian vulkanizatzen, hau da, azpialdean denak ez, baina hau da, goma bat bezala sartzen, eta orduan zola izaten zen asko gogorragoa. Baina nik asko jentzun da, eta zuetako askok igual eginda, ez da? Abarketak berrik izan, eta aprobetxatu igual kamioiak edo tokin batean brea baldin bat zeon, bertan jarri, eta gero igual harritxintxarretara jun, eta orduan hor kroketa bat bezala egin abarketakin, eta horrek indartu itezula. Orduan, nik hori bati baino gehiago entzun da. Kamioia jute zanean hor latzetik abarketak eta jartzea, ez da? Bale. Eta hemen ezagutzen duguna da erreportzatua. Hau da,
hartu eta gainetik soka batekin, ari batekin itea, baina posible da ere, ni jarriet kapellatuak, eske berez espainolez da kapellar, hau da, josita bakarrik, bai? Baina ez gainetik erreportzatua. Hemen dauzkazute, beste modu bat ere, abarketak izan daitezke irekiak eta itxiak. Eta hemen ere irekiak erabiltzen zian. Irekiak ikusten zuten bezala da puntera bat eta orpoko beste tela bat. Eta besteak, esautzen ditugunak, itxiak. Bale, prozesu eta garaiak, lehen da bizi artizautza lana, baina industrializazioakin etorri zian. Alde batetik fabrikak, hemen askoitin, trentza egiten zutenak, oiala egiten zutenak, bai? Gero tailerretan, azkena junena sautu genuna hemen, tailerretan prozeso guztia, ez da? Eta azkenik ere, eskulangitza. Erreportzaketa, eskestago beste, badago makina zitia, baina ez da ondo gelditzen. Eta azkenean, erreportzaketa, eskuz erreportzatzea, oraindik egiten den gauza bada. Bai? Bale. Esan deten bezala, juteak hau esan dizuet. Orduan, erabiltzen ziren materialak juntzian transformatzen, izatetik kalamua, eta gero, gerra garaian, eta beste momentu batzutan, arazoak izan zianean ekartzeko pitie, ze hor, gerrate mundialakin, eta bar, horre ontzian arazoak. Eta orduan, berriro, baitentzian edo kalamuzkoak, edo baita ere espartzuzkoak. Eta gure izebak esaten du, espartzuzkoak itezanean, horre otezala, zikinkeri bat tailerrian, hor bodegan eukitzen zituztela, horre botatzen zula zikinkeria, eta gero, abarketak ere berehala ondatzen ziala. Orduan, espartzuzkoak, eta, hemen gainera, Euskal Herrian okerrago. Argazki hau jarri, baina hor dauden argazkiekin lotxata dena ematen dut, ez? 19. mendean bihurtu zen lanpide, eta batez ere hemen askoitin, oso importantea. Izenak, horraitu zeate erakusketan jasotzen, ez? Estena, hemen estena esaten zaio. Alkia, tirita ez, zapatilie, ez? Hemen jartzen da nahi. Txibita ez, horratza, txarrantxare bai, ez? Zeneukaten. Ze gehiago zenekaten, eski, gehiago dauzkazue, txarrantxa, guraizeak? Labaina, hori da, labaina, ez dakat jastu. Aria etetzekoa, bai, hori da. Bale, hemen dituzute hau, Juan zuri ateatako argazkia, garai batean, eta hemen dituzute, lanabesak, hau etxe dia, txarrantxa hortxe da, eta bar, bai. Pausuak urditu, josi edo txortan egin, berdindu, hemen gaizki jarriet, 5 abarketa, dia 12 abarketa txorta, gaizki jarriet. Eta gero nahiko par batzuk txortarekin, zuk kontatu zenun horren, behin histori bat, apaiz jaunakin, eta biligia bagu txortan, eta, bati, zenbat txorta indakoa gehan, eta, bai. Bagizuten ondik datorren beste txortan egin. Hori bukaeran denbora baldin badago. Kontatuko izut, baina ez du zer ikusirik, aberketekin. Kapila hau esatezan? Bale. Kapilaketan. Bale, bizan jostia. Bale, hemen dakazute, trentza nola egiten zan. Trentza egiteko modua. Eta, hau, eske, hor bideo hortan, erakusketan dagoen bideoan, oso ondo ikusten da. Orduan, hemen dakazute, berez egiten da, eta gero josten da, eta hola osatzen da. Eta hemen duzute, orduan, soilik kapilatua edo erreportzatua. Hemen dituzute junen emaztia, Arantxa Iturberen eskuak. Eta hemen dituzute, beste argazki batzu, jarri dizkizuet, baina eske gero erakusketakin, ez dakita honek askorako balioko izuen. Hau,
nire eskerrik beroena, hemendik, Aldalurreneko sastrerikoak, ez bakarrik erakutzi, baizik eta bindala 7 urte montatu nun tailerrantzeko montatu nun Donostin, eta egutzin zizkiaten. Orduan, bueno. Eta hemen daukazute Arantxa Iturbe, erreportzaketan, hor ikusiete guapa erakusketan. Hau izan zan, oindala 14 urte, 2010ean, izan ginen Santelmotik, joan ginen, grabazia batzuk egitea, eta gero erakusketan ere grabazio hori erakusketan dago, tailerrak, esautu bat zute juinena hemen, hauek juinen eskuak. Gero bakizute, vulkanizatu, gero prozeso guztia, baina hor zolak bakarrik egiten dira, eta gero, abarketak, erreportzaketan ibiltzen dian, normalean izaten dianak, niretzat nik beti izan dut hori dela, lan isila, ez da? Erreportzaketan dabiltzanak, beti, ez dut esaten iskutuko lana, baina bai lan isila. Bai lan bat esatezuna, abarketa zolakin bakarrik ez da abarketa. Gainaldea behar du, eta txukun inda gainea, ez? Orduan, hemen juinen patroiak, ebakitzeko abarketen gaineko eta atzeko telak, eta gero basoka desberdinak, hori esate zigun, hasiera batean urdinak eta beltzak eta txuriak, baina gero jende askore jutezala igual, soinoko bat zekala, eta nahizula tela horrekin abarketa egitea, eta ez, konjunto. Bale. Emakumea abarketa gintzan. Esan dizuet, urtadonean, jabaziala 25 gizon eta 74. Eta hemen jarri izkizut bakarrik 2 adibide, baina alazan, Esteban Alberdin adibidez, 15 gizon eta 35 emakume. Beste tailer txiki batean, Azizo Aranbarrerana, 3 gizon eta 7 emakume. Emakumeak ere erreportzaketan, fabriketan, eta ez emakumea bakarrik, neskatilak. Ni jasota dakat hau, baina, seguru danei ezitzaiola hau iritsiko. 36tik aurrea, etxean destajoan zebiltzan emakumeek lortu zuten industrialak beren erretiroa eta amastasun asegurua ordaintzea. Nik hau irakurri dut, baina seguru nago hau denei ez zitzaiela iritsiko, ez da gutxiago ere. Orduan, beti ere, hori ez, esatea emakumea holaxe ondala. Eta zertako erabiltzen zen abarketa? Nik behintzat, abarketak aldeten guztietan erabiltzen ditut, baina egualdi jai behiratzen jot. Euri jain behar du, orduan ez ditut jantziko, ez? Nik aluzinatu ditut. Itxasoako txalupa hontan seguru ura egongo zala. Eta igual, gaina abarketak, kalamuzko abarketak gelditzen omen zian gogorrak. Pitie gero gelditze zarola, baina hauek oso gaizki gelditzen omen zian. Itxasuan, etxegintzan, mehatzariek, ikusten zute zenbatek daramatzaten abarketak, horre hon gozan bustia, ezetazuna, nola hon behartzean horiek? Galtzerdik lodi eta bota batzu jantzi beharrean abarketekin. Eta gudan ere, bai. Hemen adibidez, Karlistaetan hemen dakat Tolosako artxibategian arkitu nun. Ignacio Manuel Etxaniz, Azkoitian. Villafranca, 22 de noviembre del 75, oraindikan hirugarren gerrate Karlistan. Jose Francisco Artetxe, hau da, Artetxe hemengo lehendabiziko fabrika hori ikusi deguna, vecino de esta villa ofrece a esta diputación 2000 pares de alpargatas y sirvan usted reconocerlas si son de buena calidad. Eta horren erantzuna. Villafranca, 24 de noviembre, la Diputación comprará a usted 2000 pares de alpargatas de las que ofrecía en su carta el 20 del actual, al precio de 11 pesetas la docena.
y a condición de pagar el importe en trigo, al precio que esté este cereal en el mercado de Azpeitia. Bai? Orduan, 2000 pare abarketa gerrarako. Argazkik, nik hauek arkitu ditut, argazki hauek, baina hauek omentzeuden ospitalian, beste hau ere zaurituta, bere abarketa txuriakin, eta hauek, ez dakit ziur, Mikeleteak diran, ala karlista gerratekoak dian. Baina txapela uniformean, nola nahi ere, txapela eta abarketak. Bai? Orduan, ze puntutaino txapela eta abarketa ez bakarrik herri jazkeran, ez bakarrik gure eguneroko jazkeran, baizik eta, bai? Eta 56ko gerran ere, barkatuko jazue argazki horroroso hau, argazki hau ikusi nun Donostian egintzan erakusketa bat 56ko gerrakoa, eta argazki hau ikusi nun, eta nik gertatzei bakoitzak ikusteu argazkitan ikusteuna, nik berehala begiak abarketeta juntzitzaizkian. Eta esanien, nondik hartu ez zute hori, babira kutsatekatik, eta ez eta arkitu, baina ez dakizute zenbat aldiz sartu naiz, soldados, gerra, ez dakize, bakize, eta ez dut arkitu argazki hau, baina ikuste zuten bezala, batek daramatza itxiak eta beste batek irikiak, baina abarketekitik joaz. Hemen ere ikuste zute abarketekin, beste hau ere abarketekin, beraz, gerran ere ez bakarrik karlistadetan, baizik 20. mendean ere bai. Eta zertarako ere, kirola, bai, korrikalariak, uda. Bueno, gure birraitonak Antiguoko plazan zeukan tailerra. Eta Antiguon, bizizian antiguotarrak. Baina Antiguo onduan, ondartzaldea zeuden bilak. Eta bila horietara, etortzezian nobleak 3 hilabeteko udaldia pasatzea. Bai? Eta gero parian, Antigo ez dakit esautze zuten, baina hor Eliza daun plaza hortan zeukan birraitonak. Eta pare-parian Miramar jauregia. Eta horrea ere etortzezianak. Eta izebak esaten du, beti bialtze zutela baten bat, noski. Izeba goatzen da Dukesa de Albarekin. Ura jutu hementzan. Bea goatzen da horrekin. Baina bestela bialtze zituzen, eta beti esatezun, izatezala abarketa txuria. Etortzezianean, haiek abarketa txuria jazte zutela eta juteziala hori. Birraitonan gana. Eta, azkenik, ondartzan. Abarketa hau Santelmon dao, erakusketan dao, eta argazki hau bezalakoak arkitu ditut ez dakizen bat. Hau da, ondartza jutezian abarketekin. Festa eta dantza, hori bai. Eta kolorearen eta formaren aldetik, baditugu abarketa zuriak, elegante joateko, kiroleako, hemen arraunlariak, adibide batzuk beste, eta baita ere ezkotzeko. Hemen ere beste ezkontza bat zute, eta gizon dotore hauek, pentsazazue bere berokia, korbata eta bar, baina abarketa txuriak. Nik uste, garai batean, hainbeste argazki ditut, osisinatu initzalako, abarketa txuriak jarkitzen ditun, egoera desberdinetan, ez? Piskat igual esango ez zute zertako hainbeste argazki, baina da, ikuste zue, abarketa txuria, zenbat egoeratan hortxe da honez, presente abarketa txuria. Bai, gero apaindurikoak, argazki hau esatuko ez dute Sabino Aranarena. Nik argazki honetan beti abarketak ikusten ditun, eta behin batek esan zian, kontuatu zea, kandaua irikita daola? Eta esaten nun, ez. Abarketa horiek? Argazkia, bai? Sabino Arana, bai. Kartzelan, Bilboko, Kartzelan. Bai, eta eskuiti erratek ateazien argazkia? Bai. Josia Amenabar, Modesto Amenabaren semea. Bai. Ikastera hobeto Durangora. Eta Durangoko argazkilaria eta berarekin askoitiak gazteak gokalekue. Ja. Ameriken
Loiolara joan ziren eta Bai. Amenabar sortu zen. Ah, bale. Jo, baira. Amenabaren argazkia. Ba, Kartzela famosuen bai. Bueno, batek esan zian, zu abarketai behira, eta ez zea kontuatu kandaua irikita dala. Ta ni ez kontuatu. Zer dan begiak jote zaizkizula argazki bat ikustezunean, bakoitzak. Bueno, gero hemen ikustezute, Donostien otezian inudiak, bai? Udatiar hoien umiak zaitzen, inude eleganteak, oso eleganteak, oinetako eta guzti, baina hau da, inauteritako konparsa bat sortu zana inude tartzaiak. Eta ikuste zuten, neska atilak, inudez jantzita, baina oinetakoak abarketa dira, festako abarketak dira. Hor ikusten da kontraste hori, bai, edo baserritar jantziakin. Eta gero azkenik moda, bueno, hau da, nire izeba feli, abarketa biek ziberazki aitai esango zion, iteko aizunik, eta hola, etortzen mentzian, izeba kontatzen zigun, etortzen ziala, udatiarrak etortzen ziala, eta esate ziotela nola egin behar zitun. Adibidez, egontzala garai batean moda, erreportzatzea 3 filakin. Eta fila bakoitza, 3, eta fila bakoitza kolore desberdinetako. Eta moda horiek jartzen zituzten markesa eta hoi guztiak, jutezian, eta esate zioten olein bertzutela. Eta haure, pentsatzet, oso estilosa zen izeba hau, eta igual esango ziola. Eta hau edia bira, 200 euro, Donostiko groseko eskaparate batean. Eta ja pixka bat, egia da, 20. mendean, abarketaren evoluzioa izan da moda. 20. mendetik, onuntza. Eta esan hon, ea Manolo Blanikek egiten ditu abarketa. Manolo Blanik da, zapatagile modan oso. Eta baita egin ere, hauek Manolo Blaniken abarketa, bentsat, erreportzatua daude. Ez dakit nola, baino, 150 euro, baten batik gustatzen bazaizkio. Eta bain azkoitia, standartia, bai, orduan, San Antonioa bat, urtarrilaren 17an. Bababeltzak eta bisigua, bababeltza asko eta bisigu gutxi, bai. Eta gero esan zen idantzuk ere suak pizten ziala, San Juanen tankerako suak eta pizteziala urteetan, o beste baten nahi kontatu zian. San Antonio daukena da, bere historian, hankazpian zua bezala. Zua. Eta San Antonio da abarketeluna. Bai. Txapel eginena da San Pelaio. Beida. Barro pixen dago, San Pedroko altarin, Goizean. San Pelaio. San Pelaio. Derraman irugarrenakin. Jesus Maria eta Jose. Bueno. Pasako naiz behiratzea. Jauzorotarrak, Bai. Zarauzkutarra, Kastizan da, Bai. Zarauzko patroine, San Pelaio zara. Antonio, zan, abarketa izena, eta Pelaio, Beira. Gustezu, hemendik asko, zuek esaten zute bezala, asko ikisita ateako naiz, asko. Hemen azkoitin, ez dakit merezidun ere, artetxe izan zen lehendabizikoa, eta gero Alberdi, Gibert eta Arrozenarekin elkartu zen, eta sortu zen Alberdi eta Epel de Larrañaga eta konpainia. Hau dana erakusketan oso ondo dago jarrita, ez dakit merezidun kontatzea. Bai, Santa Clara, eta gero 20. hamarkadan, kontuen eukitzeko adibidez, 20. hamarkadan, ikusi zute txapela nola jaztezan, eta abarketa hemen, gutxi gora bera 6.000 biztanle izango zituen igual, edo gutxio, askoitik, eta erdiak abarketa gintzan. 3.000 langile abarketa gintzan. Lantegietan 1.250, eta etxeetan, etxeko beste lan batzuk egin, eta horretaz gain abarketa gintzan, ezta? Eta gero esportazioa zen. Chile, Argentina, Kuba, esportaziorako lan handia egiten zen hemen azkoitin. Langile egoerari buruz, Urkiolegi bertsolarian bertsoak oso ondo kontatzen digute, nola
Adibidez, nagusiak zeletan, behaiek lantegietan zeuden, baina lantegitik kanpo jutezianean ere, eotezian vigilatuta, zeintzuk izatezian, neskazarrak. Eta jutezian erromeira, eta hemen kantak dion bezalaxe, gazterik badilua erromerillara, neskazarrak ondoren diaz berehala, partia ekartzera nagusian gana, urrengo goizian multa 5 euro bana. Urkiolegik hemen askoitin gertatutako hainbat gauza kontatzen ditu bertxotan eta iruditzen zait oso interesgarria. Grebak, argazki hau ere erakusketan dago, nek atentzioa ematen dit hemen aurrian dauden gehienak emakumeak eta neskatilak eta umiak diala. Batek esan zia, jota, Guardia Zibila balkoian, zatio, bai, Guardia Zibila balkoian, baina zenbat emakume dauden, orduan, lantegiak 19. mende erdialdera sortu bat zian, pixkanaka langileak kontuatzen hasi ziren, zertzian, langile zian, kontzientzia hartzen, ez da? Eta sindikatuak eta sortzen. Horrekin ez dizuet txapa askoik sartuko, hainbat greba egon zian, hainbat egoera larri, baina nei hemen izan itzanean oindala, ez dakizen bat urte, zurekin, eta junginean aldalurtarren sastreira, tere aldalurra hasi izan kantatzen lokouteko bertsuak. Eta hasi izan behat, grabatuta gaina oso puska txikia, eta lokut. Eta lokut izan zen, greba askoren artean, greban hasi zian, ekain batean, eta jata nagusiek itxi fabrikak urri arte. Urri arte ezer gabe. Urkiolegik egin zituen lokautaren 28 apaldi. Nik 2 irakurriko dizkizuet. Bat, 1900 eta 20. urtean oporketa bat iduki dugu Azkoiti partian. Nagusientzat mesederik ez, jornaleruen kaltian, ze istiluak izan du diran esaten hasi gaitian. Beste bat, alpargatako makinariak utzi zioten lanari, lagunetatik mantentzen ziran eskatu gabe inori. Gerosiago agintariak atiak itxi den hori, kulparik gabe galdu dituzte jornal ederrak ugari. Eta hola, 28 apaldi, ez da? Eta ja bukatzeko, zeatik nahon hemen. Juan Bangatik, nola ez, Arantxangatik, baina beste hainbatengatik eta kontatuko izuet, nik abarketa dalata askoitikoekin izan deten harremanaz. Beste hainbat gauzagatik, adibidez, Aizpitarte jaunangatik ere izan dut harremana askoitikin, eta beste Gotzon eta beste bentzaudeten beste batzungandik ere izan dut harremana, baina kontatuko izuet, abarketa dela eta nire 3 harreman edo nire 3 ikasgai atera ditutenak askoiti tarteko delarik, ezta? Lehendabiziko izan zen, nik Santelmon egin itun 2006-tik 2014 bitarte elkarlan bat, Iker Folkek eta Santelmok elkarlan bat egin genuen, eta, horietako lan bat izan zen, hainbat tokitara elkarrizketak egitea joatea. Eta horietako bat tokatu zen, Askoitia etortzea, eta Juinenea etortzea, eta izan ginen Julianekin eta emaztiakin, Arantxakin. Eta grabazio hori, Santelmok egindako grabazioa erakusketan dago. Nik izan zen 1910 lehendabizi bere tailerra ezautu genuen. Han erakutsi zigun dana prozesu guztia, pazientzi guztiakin, egin zigun bata bestia nola funtzionatzen zuen makinari guztiak, eta gero esan genionean ara juteko, kontatu zigun nola beha ja 15 urtetkin, ja hasizala lanian abarketa gintzan, eta gero Epelde Larrañagan lan egintzula, uste 18 urtekin sartu zala, eta 80 batean itxi zutenean enpresa, arkituzula beha ontzan tailer hori, baina berez beste baten azala.
eta hasieran elkarrekin hasi ziala lanean, baina somentzian oso ondo korpozen, eta beha gehatu zen tailer horrekin, 81 eta gu 1910 izan ginen behakin, eta oraindik martxan zeukan, 14an hiltzan, beraz, 24koa zan bera, pentsazazue, zenbat urtean lan egin zuen, 15 urte zitunetik, 80 urte euki arte, lanian, eta orduan, izan zen, hemen erako ikustezue argazko, eta nola itezu, eta hola, eta bestia, eta hau honeako, eta bestia, eta izenak, eta dana jaso genizkion, bai? Itxuen ezki, hau pelikula da, itxuen, eta hau nola itea, etxean, arratu jakin ez. Hau zan pelikula, baina ez dakit nola itea, nire teknologi, ez pasaitea. Eta ez di joatzea. Ez da pelikulek. Baina, erakusketan badakazue. Eta hau Arantxa bere emaztea erreportzaketan, bai? Bale. Bigarren juinekin izanun harreman hori erakusketan badakazute bideo bat eta hor ikusi ezakezute, baina, benetan asko ikasi nun, oso harreman politia izan nun, eta gaur erakusketan nengola etorri zait bere alaba, eta gero Arantxa etorri zaiz, eta benetan unkigarria izan da niretzat. Bigarren izan zen Santelmon bertan neonian. Han, ni 2006an zuzendariak deitu zian esateko, egingo nuen pixkat antzegoen guztiaren, textilaren balorazioa. Eta, han den bilela, gauza bate batera, bestia, egin un balorazioa, eta gero ja, banan hasi nintzen gauzak ondo katalogatzen, eta bazen kutxa bat, 58 zenbakia zekana. Eta ez dizuet kontatu nahi, esatizuen nila lehendik nire abarketa, ez dakit, abarkitiz izan diteke, edo lako joera bat, eta bapatean irikita zer ez nun han arkitu. Ezin dezue, oin ikusiko ez dute zer lan arkitu nuna. Ez zien abarketak, oiek zian abarketa zorua bazuten, baina gainetik zapatak zian, oinetako elegantiak, eta hasi nintzen haiek behiratzen, eta arkitu nun batek txintxilik zekan sucesores de Artetxe. Eta beste batek zekan, Cuero y Goma, género de exportación a América, beste abarketa baten barruan ateatzen, hori eskuziratzita. Santelmoko artxibategian behiratzen, aktak eta behiratzen, ordun arkitu nun. 93 sesión del 12 de junio del año 29. Ya egun urte. Eta jartzen du. 17 pares de alpargatas de diferentes tipos y formas de las que han estado en uso en el país. Han estado en uso. Hogeita betzia baino lehenagokoak. Y otras de las que se confeccionaban en Azkoitia, para la exportación, fuera del país. Donativo hecho por la sección de indumentaria por don José Guibert de Azkoitia. Bai? Orduan, Guibert jaun hau Artetxekin elkartu zen fabrika osatzeko, baina berak hemen ere 86an, kalde nagusiko 86an, omentzekoan ere bere tailerra. Orduan, Guibertek zekan tailer 86an, eta Artetxek 84an, bila kalde nagusian. Orduan, Santelmotik ekarri dugun abarketa handi hori, batian o bestian egon gozan hor, erreklamo gizan. Bale, hemen jarri zuet argazkia, 86koa. Abarketa hauek, zola, nik jarri jutea dela, baina nire zalantza daukat, ezotedan kalamua. Ezotedan kalamua, tailerre batian eginda daude, kapelatuak dira, ez daude reportzatuak, muestrario bat da. Hemen jartzen du 17 pares, pero no son pares. O behintzat, Santelmon gehatu danak bakarra da. Ez dakit paria beste noa baitea juntzan. Baina muestrario bat da, eta ikusiko dugu zergatik atzeldean, dakate soka bat. Oiek egon zian txintxilik, ikustea txintxilik egon ziala
alde batetik soka zegatelako, baina beste alde batetik, bakizue, oialai eguzkia jotzeunean, oialai kolorea junite zaio, ezta? Eta orduan, pliegia hartuta zekaten tokin, koloria dakate, eta beste tokin junda. Orduan, oiek, abarketa oiek eontzian, hemen, kale nagusian, olako, ezin, makila batzutatik, olako, txintxilik eontzian. Bale, orduan, ikusi zuten soka, bai? Nola dakaten, bi soka, eta bi soka horietatik, egongozian sartuta, imaginatu dezakegu, nolako espositoria izango zanua, sartuta atera ingo zuten, eta, bale. Zaharberritzelana, ze horiek arkitu genitunean, bai oso polita, baina zeuden, pentsatzen zuen 1929 baino lehenagokoa bazian, zaharberritzea gintzun igorruriak, gaur itzindebeakin igorruria, berez Gasteiztarra da, Balentziaga museoko arduraduna, kolekzioen arduraduna da, baina bere familia hemengoa da, abizen horrekin pentsa dezakezue, familia hemengoa daka. Orduan, erdi askoitiar batek zaharberritu zituen, eta ikustazue gaina ze lan eder egin zuen. Hemen dakazute bat. Alpargaten diseinua. Ni hasi nintzen behiratzen, horiek ikusita gero zanun, zer da hau? Agian nik ez sekula ikusi, nik ikusita nitun alpargata bordatuak, adibidez Baionako museoan, eta gero geukere dantzarako eta horrela bordatu izan genitun, eta behiratu nun, Bartzelonako 1888ko erakusketara hemendik eamantzana, hemendik ez askoititik, arkitu nun Elgoibartik. Eta Bergaratik barkatu. Don Juan José Larrañaga de Berbera, fabricante de alpargatas, expone una colección de diferentes clases y tamaños adornadas con cintas y bordadas. ¿Vai? Y otra de terciopelo verde oscuro con un escudo, por favor, bordado en oro y plata. Jainko maitia, abarketa bat, euriakin ondatzeana, baino gainetik, hor ja, esan beste bat, muestra berean, Don Francisco Arana de Vergara expone una colección de alpargatas de diferentes tamaños iniciales bordadas en estambre de colores. Exhibe muestras de cáñamo, hori dena. Otra, vale. Jarraitu nun, deitu nun museo desberdinetara, galdetzen aiztu zuek, olakorikoa dakazue? Ez. Eta arkitu nun, hemen Eltsiko abarketei buruzko memori batean 1900ekoak, arkitu nun testu hau. Fabricar las clases abiertas o de cintas y las cerradas o azapadas, abarketan klaseekin nahi da, a las abiertas y cerradas, te repete esaten du. Hoy, sin dejar la fabricación de aquellas primitivas clases, ha creado otras dándole forma de diferentes a sus guarniciones, que adorna con bonitos bordados de colores, para niñas y mujeres jóvenes, pero donde se nota más notable es en la clase especial fina y elegante que fabrica y que imita perfectamente, casi invadiendo el terreno de la zapatería. Eta Oietxek, Gibertek, Santelmori emandakoak, espektatiba asko, baina ikusiko ditugu. Bueno, hauek normalenak. Abarketak dira, baina ja diseño bat ikustea horrez, eta sokakien. Ara? Ja ez da loneta, ja oial politia, ez da? Eta beste hau marratua, marrak alde batea punteran, eta beste alde batea, atzealdean eta gaina, botoiak. Lehen ikusi deguna, larruakin. Puntera con cuero. Beste bat, hau ja, gehiago la emakumena, Merceditas zapatan tankerakoak, ez? Hau alpargata bordatu bat, olakoak ikuste ja. Baina, hau zer da, ez dakit apreziatzen zuten. Hor dauka, eginda, kaden eta puntuakin horrelako sare bat. Abarketa guztian zehar. Eta gero, hemen, ai ama, zakiz eri egon diodan. Eta bain ez da jungo hori. Ai ama.
Nere teknologia, joa, jungoa. Bueno, hemen gainaldean dauka zinta bat, dana horrela bilduta, eta hor ikuste zuten ebila hori ojalatazkoa da. Baina imitatzen du, ikusiko dugu, zegero jarriko izkizuet, benetako, ez da kenduko traste hori? Ai, ama, eta hori ez di joa. Ai, por favor, Ai, ya está. Bueno, hontan hobeto ikuste da, abarketa hau oso ondatua dago, baina ikustezu ez, ikusi hemen. Zinta eta bere... Bueno, pasako izkizuetola pixka bat, korrika, zegero konparaketa bat iten dut. Bai? Hemen ere... Bueno, honek dauka alde batetik horrela, eta gero ikustezute dakala laxua, eta muturrean bi ponpoi. Jarri, egin behar da lan hori, Abarketa hartu, bordatu, ponpoiak egin, jarri ponpoiak, baina ikustezute materiala ez dala, larrua da, hor, gehien bat. Beste honetan hobeto ikustea lana. Eta ikustezute hor bere, hemen ere ponpoiakin, beste erabateko dibujoa, eta hau zer da, abarketa ala oinetakoa? Izugarria. Bale. Orduan, egin nuena izan zen, esan nun, konparatu egingo dut, eta konparatu nun, 19. mendeko oinetakoekin. Eta, gizonezkoenak ikusi, larruzkoak. Ez da berdin-berdina, baina inspirazioa izan daiteke. Zer diozue honi? Oso antzekoak, ez da? Eta beste honi, botoiak alde batea, eta beste honek ebai botoiak alde batea, emakumezkoenak, bordatuari dagokionean. Ikusi. Oinatako hori da sedazkoa, bordatuta ere dago sedazkoariakin, baina bordatua berdina da. Ebila hori zilarrezkoa da, eta beste hau, ojalatazkoa, trokelatuta, baina inspirazioa hori da. Beste hau jarri zuet, bordatuengatik, bordatu vegetalengatik. Begira hau, hori ez da? Begira hau. Zer bitze zaizue? Hau, eta hau. Histori bera da. Eta holaxe, zapatekin konparatuta, 19. mendeko oinetakoekin konparatuta. Eta egiturari dagokionean ere ikustezute hori pala batekin, hau ere bai, beste hori forma horrekin nik Merceditas deitzen diot, baina bueno, bai. Eta azkenik hondartzarako abarketa. Nei, txalupan abarketakin ibiltzea, mehatzariak, baina hondartza abarketakin jutia iruditze zait, ikusi. Hau agertu zen, horrelaxe, itxura bera, ematezun hor ere txintxilik egon gozala, horregatik baliteke artetxeren tailerren aurrian egotea. Hemen tezute ikusita aurretik, atzetik, bale. Ikusi kartel hau. Donostiako udatiarrentzat egindako kartel bat San Sebastián, a 18 kilómetros de France, ikusi zer dakan muturrian, eta ikusi hau hondartzan. Olako argazkiak arkitu ditut? Ola. Ez dakizen bat danak abarketakin eta gaineak modelo horrekin. Eta ez bakarrik hemen, arkitu nun Argentinan ere bai. Orduan, modelo hau, askoetin itezan hondartzako abarketa hau, horretik esatizuet, hemendik ateatakoa da, kanpoa bialitakoa, esatezun bezala de esportazion, eta bar. Eta bukatzeko, hiri fabrikako abarketak, eta ez dakit nik itzeingoeten, o Fernandok itzeingoen. Historia kontatukoet. Duela 10 urte, hemen izan itzaldi bat ematen, beste gai bati buruz, eta bukatu nunean, ez dakit egun berean izan zen, ero gerexiago, nerekin
harremanetan jarri zen Fernando Aranbarri. Eta esan zian aizu, zuri abarketa kontuk eta interesatzen zaizkizu, eta bai, beira nik, nahi baldin badezu, hemen egon zan abarketa fabrika berezi bat, pneumatikoen gomakin abarketak egite zitunak. Eta hoi kokatuta egon zan, garai batean irin fabrika izan zan batian. Bai. Eta, eskenik esautzitut hor lan egin zutenak. Etorri nintzen, lehendabiziko egunean Luis Alberdikin izan nintzen, eta ja, urrengo batean, Fernandok intzun zita jubilatuen etxean, eta elkartu ginen Fernandoz gain, bere arreba, Maido, Rita, eta Isabel, eta Luise bai. Eta hasi zian irin fabrikako kontu kontatzen. Nik esatizuet Fernandok egun hauetan ere pelmada eman diot, lana eman diot, horretik esatizuet nik hemen ez dakit zertan egin naizen, eta Imanolekin ere artxiboan ibili da, eta matrikula industriala ere arkitu du, irin fabrika izan zen, 1911-tik, 1947 eta 1947an Felix Zubizarreta izeneko gizon batek irikizun abarketa, baina neumatiko solaz egindako abarketan fabrika bat. Eta irantzun 1974 arte. Baina, irin fabrikak zeukan rotuloa, nuestro sistema planetario, compro trigo y vendo harina, hoietzun inoizkendu. Orduan zeon, abarketa fabrika, eta abarketa fabrikan onduan, zeon besteola etxetxo batian, dizolusixue. Eta zertzan hori. Hoizan kola berezi bat erabiltze zutenak behaiek, baina ez zen fabrikatik kanpo, eta umiak eta mutikuak eta neskatuak jutezian hor lapurtzea osondo pegatze omen zitulako txirrindan partxiak eta txirrindan zulatze zanean. Orduan, pixka deskribatu izut, nahi Fernandok eta bestiak deskribatu diatena. Izenak Fernando Aranbarri, Isabel Aramendi, nik dakidala hiltzan emakume hori, kontatu diazuenez, Luis Alberdi, Maria Dolores Aranbarri, horre onda, eta Rita Alberdi etortzekoa zen, baina azkenean ez da etorri. Hemen zeon fabrika kokatuta. Fernandoren argazki bat. Orduan, hemen ibaia, eta, garai batean gainea, makinak oso potentiak omentzitun, askoitin hirugarrena omentzan bere potentziakin. Eta, nahi kontatzen ziaten, adibidez. Luisek, kubiertak iristen zianean, Ritak pixatu ite zitun. Luisek trokelatu ite zitun. Gero, Maidok, eta hoi da ez duguna oso ondo argitu, ia, abarketa horiek itezian, abarketa normal baten solua hartu, eta gero kubierta jarri, zuzenian jartzezan, hoi ez dugu aklaratu. Baina, Maidok itezuna zen, zerko bat bezala jartzezion, inguru bat jartzezion, eta gero Isabelek sokak jartzezizkion. Ez genuen arkitu, oiala jartzeziona. Baina, bastante, lau hoien artean pixka deskribatu ziguten zerrite zuten. Eta gero Fernandok kontatzezuna zen, pentsazakezu, azkenean, eurikin erabiltzeko abarketa bat. Ez. Bustitze zanean, hola okertze omentzan, eta desastre. Oain ez dago irin fabrika hori, eta nik oso gaizki marrazet, eta ikusi ez zute teknologian zitxarra naizen, baina ez dakit nola lortu nun egitea krokis bat. Eta orduan, fabrika omentzan. Hemen zetorren ibaia, bai? Eta orduan hemen zeon ur depositua, hemen zeuden dinamoak. Hau zan, lurra eta azpian zeon sotua, eskailera batzuk, eta gero zeon garaje bat. Garaje hortan omen zeon, kotxe berde bat, guardabarrosak eta beltzakin. Eta gero josteko makina pila bat erabiltzen etzianak. Eta gero, urrengo hor eiten zian, abarketak, eta azkeneko pixua zan, nagusian etxia.
Eta zepena ez daula hemen Rita, ze kontatu zigun, oso Ritak itezuna zanbilan zitun, bat kubiertak pixatu, eta bestia periodikoa eramaten zion nagusiei. Eta bazan egun batean inoxente eguna zan, eta esantzun zingo joan nik inoxente egunian, eta bezperako periodikoa eramango diot. Baita eraman ere, kontuatu nagusia, eta bota intzun. Ez dakit, astebeteako, o bota, ez altzun astebeteako, baina uste beha ja junintzala. Orduan, baina, bueno, hoi irin fabrikako historiak. Nik bilatu nituen interneten, abarketak ite zituzen tankera ontako abarketak ejerzituako batez ere, baina inguruan bizi zinatenak, ez da? Ze hau zeon Zumarrako bidian. Eta inguruan bizi zinatenak, horrain naiz, Fernandok buruak naiz eititen. Ni hain naiz, Fernandok nahi kontatutakoa kontatzen, besteik ez. Fernando eta Rita ez da etorri, banekin etorri behartzala, zerbait erazteko, Fernando, baldakazu zerbait erazteko. Ezer gutxi, a ber. Bai. Ez zan jolasten zuekin. Ja. Ez izu erantzuten. Eta gero haiek, Felix eta Andria Zarauzkoa zala, Ameriketa joan omentzian. Hori ere ez dakizeinek nahi kontatuta. Bueno, holaxe, eta holaxe bili naiz nik, askoitin aurreatatzea, eren egun Juan Inazio Gogortzarekin izan nintzen, eta beste gauza interesgarri pila bat, gaur txantonekin, eta holaxe, eta hemen eukiko nauzue, pelmada ematen, Bueno, eta bestik ez daukat. Nei hemen idatzi, eta askoitiko unibertsio testilaren lagin bat besterik ez da, eta mila esker egiten dizazuen harreragatik. Niri iruditzen zaitena da, hemen batu behar dituzutela, erakusketa batu dezuten bezala objektuak, batu behar dituzutela jendeak, oraindik bizirik dagoen jendearen testimonioak, eta ez dakit nola antolatu diteken, mailinguru bat, edo nahi zuena, edo grabazio bat, zerbait baina, hoi guztia jaso behar da. Zer nahi iruditzen zait hori zertan nahi naizen nik kanpotik etorrita, hemengoa kontatu diatena kontatzen. Baina eske kontu asko dago jasotzeko. Eta, bueno, ez ahazteko idatzi dit denon izena, Luis Alberdi, Rita Alberdi, Arantxa Aldalur Sastrerikoak, Isabel Aramendi, Fernando Aranbarri, Maido Aranbarri, Rosa Errazu, Juan Inazio Gogortza, Julian Iruretagoiena, Arantxa Iturbe, Juan Mamendizabal, Imanol Mujika, eta askoite erguzie, zebazpare, ziuraski baten batere aztu egin dut. Orduan, eskerrik asko egiten diazuen arrenagatik eta erakutsi diazunangatik. Besterik ez.